Lezo Urreiztieta bi hitzez esateko, zaila da bi hitzez esatea, edo hitz batetan esatea are gehiago, ez? Izan zen gizon bat santurtziarra, itsas gizona, eta abertzalea, jagi izan zen gerra aurretik, PNV-ek izan zuen estizio independentista. Ziren Eli Gallastegiren jarraitzaileak eta batez ere ikusten ez zutenak PNV-ek zeukan bidea, pixkat posibilista eta ez zuten ongi ikusten, ez? Sabino Aranaren jarraitzaileak eta aldi berean, esango nuke izan gabe ezkertiarrak, ez zirelako ezkertiarrak ikusiko duzue, Lezo bera izugarri katolikoa zen. Ni Lezotaz interesatzen hasi nintzen, kuriosidade bat esateko, ikusi nuelako iparraldean ezagutzen dituen etako zahar batzuk oso kariño handiarekin hitz egiten ziatelako berari buruz, eta gero aldi berean Jon Juaristik, el bukle melankolikon adibidez, izugarri ongi hitz egiten zuelako Lezori buruz. Izugarri ongi edo miresmen puntu batekin, ez? Esaten zuen, halako personai bat, etzela bat ere ohikoa abertzaleen munduan, ez? Izan zen, pixka novela batetatik ateatako personaje bat bezala, aventurero bat, izan liteke, Pio Barojaren novela batetatik ateatako norbait bezala, eta gauza handiak egin zituena, ez? Besteak beste, ikusiko duzue hor, berak ekarri zituela gudarientzako armak gerra denboran, Europako hainbat herrialdetatik itsasoz, kontrabandoan erosita armak askotan, jendea sobornatuz Alemanian eta bazuen izugarrizko errestasuna isilpeko lanak egiteko. Baina ez bakarrik gerran, aurretik ere eta ondotik ere, itsasoko mugalari bezala eta arma trafikoan eta gero beti plan harrigarriak buruan, eta askotan gainera ez da bakarrik ameslari bat zela, baizik eta zuela gaitasuna plan horiek aurrera eramateko eta batzutan inork pentsatuko ez zituen gauzak lortzeko, ez. Izan zituen 1000 plan, agian irakurriko zenuten, pentsatu zuen inkluso, momentu batetan heldu zen konklusiora euskaldunok ez ginela sekula libre izango Frantzia eta Espainiaren artean, imposiblea zela, gu baino asko indartsuagoa zirela, eta orduan pentsatu zuen Euskal Herri independientea, ez bazen hemen posible, egin nuela Pazifikoko irla desertu bat erosi eta bertan egitea Euskadia eskatua. Baina ez zuen bakarri pentsatu, baizik eta negoziatzera iritsi zen Pazifikoko irla bat erostea Mexikoko presidentea zen Lázaro Cárdenasekin eta horrelako gauzak egiteko gai izan persona zen. Nik hori zeratuko nuke, batez ere azpimarratuko nuke filma ikusi aurretik. Egin zituen gauza guzti horiek eta bere izaera eskuzabal hori eta laguntzea edozein kasutan laguntzea inolako interes personalik gabe. Niretzako hori bada kualitate bat, eskuzabaltasun hori nik asko baloratzen dudana eta pentsatzen dut importantea dela, ez. Eta holaxe, asko ibili gara dokumental honekin, asko ibiltzen ari da, laster ere Bartzelonara goaz, gero Nantesera, eta batzuei ez zaie gustatu, segurazki batzuentzako personaje inkomodoa dalako, baina polita izan da, adibidez Asturiasera joan ginen ere, badaude historia pila bat, ez dakiguna Lezok egin zituena, azkenean gordekako lanak egiten dituena saiatzen da bere burua ez erakusten, ez? Eta
badaude gauza pila bat, nun Lezonen izena ez den agertu historiara, baina atzean bera zegoen, ez? Eta horietako bada, orain, 70 urte, 71, orain, 58an, berak atea zituen Asturiasen eskutatuta zeuden azken makiak, hori pelikulan kontatzen da. Gerratik, 37tik eskutatuta zeuden mendian Asturiasen maki pila bat, eta 20 urte sasian pasata, etzukaten ez erreiterik, baten zuen eskapatoriarik ez zutela, eta Lezo joan zen, iparraldetik, laguntzera, eta handik atera zituen, bila ibili izan, eta barku batean atera zituen Asturiasetik, bera bakarrik, Asturiasetik, 30 pertsona, 29 gizon eta emakume bat,